Ja izazkiogun sareak zintzuari. Ikus dezagun esaten duena egia den ala ez. Azter dezagun nolako amaiera duen ikusteko. Benetan, gainera sende baldin bada, etorriko zaiola zintzuari laguntzera, eta libratuko du etxaien eskuetatik. Irainak eta oinazea jasanagizeko bizikiogu. Haren lasaitasuna ezagutu eta pazientzia probatzeko. Heriotza lotsagarria kondenatuko dugu. Bere esanetan, jainkoa alde aterako baitzaio. Jaunak esana. Santiago apostoluaren gutunetik. Senide maiteak. Bekaizkeria eta langileagokeria diren tokiak, handira nahasmendua eta era guztietako kezkakeriak. Goitik datorren jakinduria berriz garbia da, lehenik. Gainera baketsua, biosfera, amore emailea, errukitsua eta fruitu onak dakartzana. Alderdikeriarik eta itxura zarrekeriarik gabea. Bakeriek bakean ereiten dute eta frututzat zuzentasuna biltzen. Nondik sortzen dira zeren artean dituzuen haserreak eta borrokak? Ez ote zuen barruan borrokan dabiltzen grina txarretatik? Zerbait irrikatu eta eskuratu ezin duzuenean, hilketak egiten dituzuen. Zerbait notiziatu eta lortu ezin duzuenean, liskarra sortu eta borroka egiten duzuen. Ez badaukazuen eskatzen ez duzuelako da. Eskatu eta hartzen ez baduzue, gaizki eskatzen duzuelako da. Zeuen grina txarrak asetzeko eskatzen duzuelako. Jaunak esana. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak menditik alde egin eta Galilean zehar zebiltzan. Jesusek ez zuen hori inor jakiterik nahi, ikasleen irakastera eman nahi zegoen. Honela ari zitzaien, gizonaren semean gizakien esku utziko dute, hil egingo dute, baina hil eta 3 egunera biziko da. Haien ordea, ez zuten ulertzen zer ari zitzaien. Galdetzeak berriz, beldurra ematen zien. Iritsi ziren Kafarnaumera eta etxean zeudela, Jesusek galdetu zien. Ze eztabaida izan duzue bidean, baina haiek hitzik ez. Beren artean handiena nor ote zen eztabaidatu baitzuten bidean. Eseri zen Jesus eta 12 dei eginik esan zien. Lehenengo izan diruena, izan beri denetan azkena, eta denen sartitzailea.
Gero hautsu bat hartu, haien erdiak jarri eta besarkatuz esan ziren. Honelako haur bat nire izenean onartzen duenak, ni onartzen hau. Eta ni onartzen hauenak, ez nau ni onartzen, bidali nauen ura baizik, jaunak esana. Jesusek zenbait arlotan esan genezake giza mentalidadea edo gizarteak zuen mentalidadea aldatu nahi izan zuela. Eta batez ere nahi izan du kristau uler ditzagula zenbait gauz gizartea aldatuz giroa eta gizarte bere hobetzeko. Eta horietako bat dugu autoridadea, gobernua nola ulertu behar den eta ze modutara bizitzen saiatu behar daukagu. Hain zuzen ere, giza mentalidade normal batean ematen du pertsonarik importantenak, nagusiak, buru direnak, halako boterea daukatenak, kargu bereziren badaukatenak, besteek zerbitu behar dituztena. Eta ohartzen gara pixka bat, esate baterako ekialdeko mentalidadea, eta Jesus ekialdeko inguru hiru horretan bizitu zen, askozaz ere handiago dela halako mentalidade hori. Eta pertsonaren boterea edo pertsona nagusi izatea edo besteen aurrean nolabait ere demostratu behar izaten zuen. Eta gure egunetan ere hala gertatzen da askotan. Beste baino askozaz ere gauza hobeak izanez, besteen gainetikan jarri, morroi eta neskametila bat eduki, ez dakizen lujozko arropa izugarri harriak eta gaztelu harriak eta horrek adierazten zuen eta askotan adierazten du pertsona hori importantea dela, boteretsua dela. Jesusek nahi du mentalidade hori aldatzen saiatu gaitezela. Eta boterearen edo gobernuaren ezaugarri nagusiak kristauen artean izan dadila zerbitzua. Bai gizartean, baita elizan. Zenbat eta importanteagoa edo zenbat eta kargu altuago eduki pertsonak, nahi du Jesusek zerbitzuzko mentalidade hori eduki dezala. Bakoitzak gaude tokian, baina denok, baina bereziki halako kargu bereziak dituztenak. Horregatik, berak ere egin nahi izan zuen azken afarian halako keinu eder bat. Bere ikasleen hankak garbituz. Pentsatu behar dugu, oinez bantu zirela, sandalia egiten zituzten eta hautsak eta lokatzak eta bideak egoten zirenakin, beti hanka zikin diren aiatzen ziren etxeetara. Eta horregatik, egoten ziren borroiak edo eskainiak hori garbitzeko eta hori izan harrera bat egiteko modua. Jesusek azken afarian berak egin izan zuen pertsonaki eta esan zien bere ikasleen, zuek maisu eta jal deitzen didazuen. Eta ongi esana dago, ala baita. Nik zuei egin dizuetana, egiozue zuek ere elkarri. Hoxe da, Jesusen egin pertsona batek, gutako edo zeinek, edo zertan bali badakagu, edo zein kargu, edo zein autoridade, saia gaitezela beste zerbitzurako erabiltzen. Jesusek ere esan zuen, gizonaren semean eta hola ditzen zion bere buruari, ez da etorri mundura beste zerbitzurak hartzea. Besteak zerbitzera baizik. Hoxe da, Jesusek ekarri nahi izan digu mentalidadea. Oso mentalidade, esan genezake, mesedegarria gizartearen zako. Eta ikusi izan da, historian zehar, halako pertsona importantek egondu direnean, borondate hori eduki izan dutenak, eta oain ere hartatzen da, horrek mesede handi egiten dio gizarteari. Saiatzen dira txikienak, pobreenak, behartsuenak zaintzen, justizia
egiten denen bizimodua hobetzen eta horretarako bere bizia, bere lana, bere hortarako dedikatzen. Eta horrek mesede egiten du Jesusek hontan ere, horregatik esan ziren hau txiki bat erakutsi ziren eta hau onartzen duenak, ni onartzen hau hain zuzen ere txikienak eta behartsuenak eta gizarteak askotan baztertzen dituenak horiek direla bere bihotzeko kutxunenak. Eta gu kristagoak ez dugu sekula baztertu hori. Ez ditugu ikusi behar beste pertsonak haien gainetik jartzeko bezala hankazpian hartu eta haiek gu zerbitzatu behitzatela baizik eta justo kontrakoa nahi du Jesusek. Saia gaitezela bestelako jarrera hori edukitzen. Eta ikusten dugu gizartean, gure garaian begiratxo bat munduei botatzea aski dugu, edo zen notizietan, edo agertzen zaizkigun kontuk, eta ikusten dugu. Pertsonak bilatzen duenean, besteak genetik agarri, besteak baino gehiago izan, besteak agazkian hartu, besteak rolabak ere, hain bere boterea izan, zenbako txikizioak, sarraskiak, gerrak ikusten ari geran. Aldiz, mentalidade hori aldatzea lortzen da denentzako mesedegarri dela, denok seinide gara, zerbitzua, justizia, egia bilatzea horiek denek mesede egiten baitiote gizakiari. Eskatzen dugu Jesusi guri eman dezagula halako mentalidade hori. Izan dezagula